Bueno, oain, hasiko baituk. Haudek, zea, baso hon bezala programauta, eta hau daun bezala. Orduan, egin behar da, jakin behar dezue, hemen, esatu bat, hemen di mozten balimadet, lehenengo, begi indar gehiena dana. Bigarrena izaten da, debilagoa, hori? Eta gero hemen ikusko zuen, hemen lehenengoa, fuertegoa, hau debilagoa. Gero hau ikusten zuen, eta hau ikusten dezue. Orduan, noa komeni zagu jutea arbol hau. Hau eman da, hau iaz, Egin behar da, esango izuet, nola ez dan moztu behar. Zeratik jakin behar deu, basoa balima da, hola jun behar da. Zeratik, hau tarteen hola juten balima da, alperri da. Eta hola, esate bateako, Hau, hemendi moztuta, kusi, hau gora aurrea juten da, barrua juten da. Lehenengo, mintzet, hori ez da egin behar. Indar gehiena daukena komeni balima da, egin behar da, hola, moztu. Zerate, hola, txaka, juten txak. Eta hau ikusko zuen, honek, hautza ezagu komenik. Geizki moztu ezkeo, hola aiten da. Hautza jur lehenengo indarra eta honek komeni zagu kanpoa jutea. Orduan, egin behar da, lehenengo begie txaka izan. Eta hau, bigarren hau, jun behar donare, hauek kendu. Kendu, tapau. Eta orduan, juten da, txaka. Eta honire, betxo, txaka. Eta honire, begie barrua balima daure, kendu. Asko daukenak ez da, hoitzeik. Baina hori, egin behar da. Hone ikustez, haue bigarrena, haue txaka. Eta hau, txaka, hau moztu ezkeo hola gaizki. Eta hola moztu ezkeo ondo. Zeratik ordu juten da, txaka eta txaka. Hemen basoa egin behar da, formazio egin behar da. Honire, zein behar da, hemen basoa hondi dau, eta hau kenduko dio, eta hau, hola jarri izkio gaizki mozta, eta hau gaizki, hau hola inizkio gaizki. Egin behar da, txaka, eta hau txaka. Eta bigarrena fuertea izango da, baina hobe da, hautza alperrikoa da. Orduan, txiki edan garaien hori egin. Kanpoako behi da. Esatu bateak hau, egingo dugu, gaizki ez ondo moztuko dugu. Bat eta txaka. Gero zea dar utzi beharko dugu gaurrero bihar, ia beste kontua eta. Hemintzet formazioa. Hau diko behera. Da behera jarri izkio, behera hori retzagu komeni. Piskat komeni zagu gora behi da adarra jartzea. Gora dikotzen nahi, emazai, hola, baina berriz indartu behar donak moztu egin beharko dugu, zea, gorazioa juteko. Eta hau, utzi ingo nioke. Hemen, honire, ingo dugu, igual, hemen txagarriko dugu, honea behi da jarritea, zati, ez da gaurro bihar, hemen moztuko dugu, hau, behera ihunezkio igual, hemen di, orduan, formazio bat hemen di hasiko da. Orduan, haue, oke asko dare, eta orduan, hemen sasi bat dago, orduan, txaka moztuko dugu, eta gero, ez diu hola jarri behar, zerate lehenengo hau zaguteko, baizik egin behar dugu, txaka. Orduan, era hortan. Honire, adra moztea errexena da, baina egin behar da, formazio egin behar da. Eta orduan, honire, debilan txekoa dago, baina bintzet kanpoa bide jarriko dugu, txaka, hor. Gero hemen ikusten da, asko ikusten dut, alde batea eta bestea. Egingo dugu, txaka, kenduko dugu, eta gero
ze erata komeni zagun, honea, ez dakit, igual, txaka moztuko du. Gero, datorten igual, hemen dir, igual moztuko du, baina biztet formazio eman eta gero, hori. Haue bera ikusten da, hok adar lora di, eta hok egingo dugu, zera, ez dakit gaur hobier ze izan behar da. Eta hau, txaka, gora bida, dugu, hora bida. Eta gero, ikusten duzu, mintzete, haue hemen baso bat behar du, eta gero, zein, igual, hau moztuko dugu, baina, mintzet, hemen gaur hobier, utziko dugu, ze kendu behar diun, mintzet, formazioa eman da. Orduan, ez da hemen hola moztu behar, zati, orduan lehenengoa, orduan egin behar da. Ze ez da egin behar, zatu, hau, era hortan. Da, era hortan, jungo behar. Da, hemen ikusten da, hau sobrante daula. Hau basoa egitea ez dauko, bene. Orduan, fuera. Da, hau ikusten da basoa, hemen errexena da, hemen debili ongo litzeke orloko bat, egingo nuke, hemen jarri eta hemen di basoa egiteko modu, Baina hemen nahiko agarra da hon, egingo dugu txaka, hau, hor. Bueno, orduan, hemen dare txaka. Hau uste ezo, gaizki egin da daula. Orduan, urren gurten, ikusten da hori. Entzete, bueno, ikuste ezo, orduan, hau tza sobrante dau. Orduan, egin behar dugu, honea, txaka, albalima da, hola, jarri, gehiena, hau kendu, hau sobrante dau. Orduan, egingo dugu, txaka. Hau igual barrua gongo da, eta orduan, txiko dugu, txaka. Bueno, honire, ez da ezagertauko, baina bintzet ikusko dugu, datorten igual hemendi moztuko dugu, baina bintzet ikusko dugu. Hau ikusten da, hemen, hau, hau, moztuko dugu. Hori, eta gero, hoke ikuste duzu, nik hangoa bezala egin balo, ebetzan problema izango. Hau, hemen izango zen. Baina, bukan gurten ikusten da, eta orduan esperientzia iragusten da, zean kasatzen egin. Eta orduan, zeingo dio, utzi ingo dio. Kenduko dio, eta ingo dio, jarriko dio, hemen dio, hau zaguteko, da gero honea behi da. Bestela, hau bigarren hori, honea torko eltsik eta hemen eltsik. Orduan, jokau txaka eta txaka. Orduan, hemen, ze esango izut, hemen, hau, ez zago komeni oso hau txakotea, hau kendu, eta hau moztu ingo dugu, honea behi da, ia ikusia, ze gero formazio eta zen da. Orduan, honi, mango diot, holoxe, da. Ikusi behar zer ertatzen den. Errexena da moztea, baina ne programazio izaten da, hemen ale dezente hartzen balimado, txaka eskudukin, txaka kendu, eta berdinak utzi. Baina lehenengo ez dakit zenbat hartuko don. Jakingo noke zenbat hartuko noke don, nik esango noke zeati utzi diat agarrau. Baina ez dakizu zeinek hartu behar duen. Orduan, urte batekoa ez da problema, iaz eman da dareok eta da urten emanin behar du. Orduan, hankasartzea izan da iaz ustea, ez da ikusten hori. Orduan, gutxi gora bera lehenengoa hau ikusten da, txupoi badara, hor, nik hau holaxe uzten dut. Formazio eman, itxurea, eta gero honekin ez buru ikausi. Zerta atorten igual moztuko ditu eta gero indartu dut eta kitxo. Formazioa eman.